Iesko batzarretik ona aldaketarik handiena uste dut izan dela ardura karguetan egin dugu zen aldaketak. Orain arte, Adolfo Arejita zen Labairuko zuzendaria, neuk hartu dudan kargua, eta Jokin Gorozika zen Artezkaritzako presidentea. Orain, Jokin presidente orde daukagu eta Adolfo dago presidente. Orduan, horrek izan dira, esan daigun forma aldetik edo, aldaketari garrantzitsuenak. Zuzendari barri bat daukagu, nire zeregina aurrerantzean artezkaritza buru horretatik laguntzia izango da, horretatik eta gero Labairuko hizkuntza arloetan kolaboratzea. Talde sendo batago eta konfidantza osoko etorkizun bat opa deutzat erakundeari. Neuk 2003an hasi neuen etapari artezkaritza buru modun amaiera emondotzat, uste dut sasoi izan dela, eta jarraituko dut Labairuren barruan nire laguntza eta nire prestakuntza emoten eta eskaintzen. Uste dut artezkaritza esku honetan lotu dela eta zuzendaritza bera bere pertsona egokien eskuetan dagoela. Bestela, gure eguneroko jardunera etorrita, zetan esanik ez dago joan den urteko jardun guztia pandemiak eraginda egon dela. Pandemia gure proiektuak, gure lan erritmoak, gure lan egiteko moduak, danean eragin dozku, bizitza osoan eragin dauen moduan, ez da? Horrek batzutan ekarri ditu tentsio une batzuk, ahuldade batzuk agirian ipini ditu, baina baita be indargune batzuk. Gure zerik onena be atarateko balio izan dozku. Beharginen aldetik batzuk joan egin dira, egoera honek eraginda, beste askok segidu egiten dugu, eta nik uste dut gure jentea daukan, Labairugaz daukan konpromisoa azpimarratzekoa dela edozein kasutan. Eta horreri eskerrak aurrera egin dugu. Esan dut tentsio une batzuk biza izan dugu zala, neurri bereziak hartu behar izan gendu zalako, baina esango neuke momentu honetan egonkorrago edo apur bat estabilizago egin garela, eta datorren urte honetara eta hurrengo urteei begira sendotuta urten dugula. Erakundeen babesabe badaukagu eta hori guretzat bultzada handia da, laguntasun handia da eta aurrera egiteko prest gagoz. ...2020koa aparteko urtea izan da. Desbardina eta gogorra benetan, zentzu guztietan gainera. Baina gure zereginei jagokenez alde onak be izan ditu, batzuk behintzat. Hasi gaitezan itzulpen gintzatik. Sail honetan makalaldiren bat izango gendualata gengo zan, gure jarduna gitxitu edo zeozelan moteldu egingo zala. Baina zorionez, urtea beratza izan dugu, aurrekoa baino emonkorragoa. Eta horrez gainera, lehiaketa barri batzuk beha atara ditugu, eta horrek hurrengo urteetarako oinarri sendoa emongo deusku, Bizkaiko Foru Aldundiko itzulpenenak batez be. 2020 urte honek ekarri deuskun gauza honetako bat lantaldea sendotu izana da. Izan be, urte hasieran Alaitz Armendariz batu jakun, eta urte amaieran berriz Unai Brea. Alandase, gaur egun lantaldea laukidek osatzen dugu. Alaitzek, Unaik, Itziar Murgiondok eta nik neuk, Gorka Insuntzak. Pandemia zitalonek irakaskuntzan eukidau eraginik larriena. Eskolak aurrez aurre eta online emon beharra zuerteu jakulako. Batzuetan aldi berean bebai. Alan be, udako ikastaroa egin izan genduan, horretarako hainbat neurri hartuta.
behineko eskaintza ugaritu egin genduan, ikastaro berezi laburren bitartez, gai barriak eskainiz eta auto-ikaskuntzarako bideak zabalduz. Ikasturtean zehar, ohiko ikastaroak egin ditugu. Ganera, derion be eukidoguz ikasleak Begoñako Andramari irakasleen eskolan. Eta gure interpretaritzako ikasleek San Mamesen egin ahal izan dabez praktikak, atletik egaz euren egoitza eta azpiegiturak erabilteko egindako hitzarmenari esker. Aurtengo egoera dela eta, kanpoko eskaintzak eta bestelako aukerak murriztuta egozalako edo, aurreko urtean baino matrikula gehiago eukidoguz ohiko ikastaroetan. Esan genke ikastaroak ondo joan dirala eta ez dela egon aparteko arazorik izan be garbitasun eta ventilazio neurriak gorde doguz eta. Alan ba, ikastaroa ondo joan. Hurrengo erronka, aurtengo udako ikastaroa izango da, baina ez dauka itxura txarrik oingoz. Gure teknikariek udaletan eta enpresetan kudeatzen dabezan normalizazio planetan, lehengo ez ganera, Eudelen eta Pasauriko udalean irabazi doguzan hitzarmenak azpimarratuko doguz. Beste batzuk barriztau egin doguz, harrietan, gamizfikan, fruizen eta sukarrietan kasurako. Bilboko udalean, zerbitzu barriak emoten doguz, lehiak eta bidez lortuta. Alde batetik, Euskararen aholku batzordearen idazkaritza, eta bestetik, eskola umeen artean egiten dan Mikol eta Ipun lehiaketaren kudeaketa. Eta horri, beste adarraube gehitu behar jako, Labairu barruan egiten gabiltzan euskera plana. Euskerea bene-benetan, bai lan hizkuntza, bai zerbitzu hizkuntza izan daiten, biarretzian, bikain ziurtagiria lortzeko asmoagaz. Ikerketara etorrita, euskereagaz, hizkuntzagaz lotuta egiten ditugun lanetan, labairu hiztegia nabarmendu behar dugu. Ekarpen itzela da, bai hiztegia bera, bai hiztegi fraseologikoa. Sarean, naiz telefonoko aplikazioan erabilteko erosoa. Iaz, aurreko urteetan lez, bota lehiaketea egin zan. Gazteen artean, erabateko eta besteko esamoldeak argitu eta zabaltzeko. Instagram sarearen bitartez egin zan, maiatzean hasi eta abendura arte, eta aurreko deialdietako metodologia arean egokituta. Joandan urtean, Bilboko udalagaz hitzartuta, egitasmo barria abiau genduan. Euskeraren erabilera jatorra bultzatzeko gazteentzako podcastak prestatu genduzan. Eta horretarako neskamutien arteko elkarrizketak sortu genduzan, euren intereseko gaien inguruan, tartean lexikoa, joskera eta esamolde aproposak aukeratuta. Eta elkarrizketa horien ostean, elkarrizketetan euretan erabilitako hainbat egituraren ganeko argibideak eman genduzan. Lana oso-osorik geuk egin genduan. Gidoilaria, kesatariak, grabazio teknikaria, edizioa. Lan honegaz bide eta euskarri barriak zabaldu doguz. Eta aurrerantzean urratzak emoten jarraitzeko modukoa dala dirudi. Astero, Adolfo Arekitak Bizkaia irratian euskerea hobetzeko aholkuak zabaltzen jarraitzen dau. Zuzeneko saio ez ganera, sare bidez gizarteratzeko aleginabe egiten dugu. Ondare arloan, agiri-agirikoa izan da pandemiaren eragina. Egitasmo asko udalakaz egiten dugu zanez, beste behar izan batzuk eraginda, udalek horretara jartzeko aukera gitxiago izan da belako. Ata guztibe, beste urte batzuetakoen antzeko hainbat lan egin dugu. Txakolinaren ganeko bideoa bakion, Busturian herriko eskolen ganekoa, Galdakaon umeen jolasei buruzkoa, Bilboko udalarentzat herriberako merkatua eta bendejerak gaitzat hartuta eta abar.
Toponimiaren aldetik be, Arratzuko leku izenen artxibo araketa eta baserrien katalogoa egin duguz. Arrigorriagako ikerketa, Arrigorriagako gure bazter kutunak argitalpenagaz amaitu genduan, eta bedian ibilbide baterako liburuxka landu zan. Aurten herri ondareko lanen artean bat nabarmentzekotan, Eusko Jaurlaritzaren ondare zuzendaritzatik egin deuzkoen eskari berezi bat nabarmenduko geunke, Bizkaiko aratuzten katalogoa. Lan itzela izan da, ze orain arte gai horren ganean argitaratutako bibliografia guztia arakatu behar izan dugu, eta gero herriz herri, herri bakotzeko lekukoakaz, bertako informazioa batu behar izan da. Lehen alditik hasi gara, baina gaur egunera arteko bilakaerea egin gure izan dugu. Ze elementu mantendu diren, zeintzuk galdu diren, zeintzuk berreskuratu, zeintzuk barriren barri sortu. Azken baten, gaur egun Bizkaiko aratuzten argazki moduko bat egitea izan da gure lana. Etnografia atalak izeneko bloga argitaratzen jarraitu dugu astero-astero. Etnografia eta herri ondareko kontu ugari lantzeko, bai boletin digitalean, bai sareetan. Euskal Herri osoko era askotako gaiak zabaldu ditugu horretara, hainbat laguntzaile tartean dirala. Urteko txatal guztien artean aukeraketa eginda, barriro be, gurean ze berri, zaharrak berri bildumako 5. alea osotu dugu. Liburutegian, euskarri mota guztiak gordeten duguz. Aurten be, doaintza batzuk euki duguz eta beste ale batzuk erosi egin ditugu. Baina aurtengo lana, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzadun egitasmo bitara bideratu da batez be. Alde batetik, Bizkaiko ermiten diapositibetatik 2000 digitalizau eta katalogau egin duguz. Eta bestetik, gure kartelen fondotik beste 2000 digitalizau eta katalogau. Lan handia daukagu kartel, diapositiba, postal, argazki eta enparauok eskaneau eta argitaratzeko. Baina, alango pausutxuak lagungarri dira lehenengo munarriak ipinten joateko. Horregaz batera, Iñaki de Nikolas pegatinak katalogetan dabil. Astean behin etortzen da liburutegira eta berak oso landuta daukan gaia izan da, behar hori egiteko personarik egokiena daukagula esan geinke. Hemen nire lana, hemen pilatuta dauzkaten pegatina guztiak zailkatzea da. Hau da, pegatinak hartun, da ze erakundek argitaratu dauen, ze urtetakoa dan, zenban neurtzen dauen, eta ze gaiari buruz ari dan. Nik azken batean egiten duena da, era txukun batean zailkatu. Fizikoki, zein gero digitalizatuta. Eskaneatu egiten dut, kode bat ematen diot, eta horrekin albumak eta bagoaz osatzen. Gero, bilatzeko orduan, erraz izango da, ordenagailuen bitartez, hor sartu egiten da edo erakundia edo mesua, eta horren arabera, ordenagailuak emango digu zezen baki daukan pegatina horrek, eta albumetara jo, eta bertantxe ikus dezakegu. Lan guztion emaitza argitalpenetan ikusiko dugu. Horretarako, era askotako euskarriak darabilguz. Ondareko lan batzuk bideo formatuan argitaratu duguz. Eta horrek danak, YouTubeen Labairuko kanalean dagoz agirian eta ikusgai. Liburu aldizkari moduan, aurten idatz eta mintz aldizkariaren zenbaki 2 argitaratu duguz. 78 eta 79. Literaturako artikuluakaz osotuta. Ederriko, kontau behar dot, izeneko liburua, Carmelo Uriarte Zeanuristarrak idatzitako biografia da. Testu eder gozoa, bizitzako pasarte nabarmenenak kontetan dituana. Toponimiako atalean, aitatu diran lanez ganera, Bilbon ara ona liburua aurkeztu genduan.
Bilboko udalagaz daukagun hitzarmenaren barruan egindako lana dauka oinarritzat. Bilboko leku izenen ganeko 40 artikuluk osotzen dabela. Edizio eta irudi zoragarriak daukaz, Bilbao Artek eginda. Azkenik, sareko argitalpenak aitatu beharko duguz. Hainbat webgune daukaguz, hiztegiarena, fonoteka. Bizkaieraren atarian, kasurako, euskera eta ondareko edukiak argitaratzen duguz astean. Herri ondareko katalogoan, geuk egindako grabazioetako txatalak dago ikusgai, ondareko gaiei buruz eta herrika sailkatuta. Horrezaz ganera, sare sozialape erabiltzen duguz gure lanen barri emoteko, eta argitalpenak eurak zabaltzeko. Facebook, Twitter eta Instagram erabili izan dugu solangoetan. Joandan urtean, birtuala izan zanarren, Durangoko azokan begon ginen. Egia esan, salmentetan aurreko urteetako moduan ibili ginen. Antolatzaileek prestautako plataformaren bitartez, gure argitalpenen aukerak eta txiki bat eskaini eta erosleen erantzuna oso ona izan zen. Hau dan hau egin ahal izateko, 40 behargineko lantaldea daukagu. Labeiru aurrera aterateko konpromiso itzela daukana. Iaz, une larriak igaro gendu zen eta estutasun handiko goraberak. Baina beharginon jarrera bikainari esker, urteari uste baino amaiera hobea emon gentzan, eta aurtengorako adorea hartu genduan. Urtean zehar, beharginontzako prestakuntza saioak egitea lortu dugu hilepirik behin. Batzuetan, alkarri irakasten, besteetan, kanpoko irakasleakaz. Teknologiako gorabera, bizkaieraren ezaugarriak, hiztegian eta ondarean lan egiteko moduak eta egitasmo motak, irakasleen bateratze saioak eta holakoak izan dira gaiotako batzuk. Eta aurrerantzean bide horreri ekitekotan gara, prestakuntza ez halako jarduerak lantaldearen kohesiorako be onuragarriak diralako. Baina Labeiru gizartera begira badago, eta hainbat ekintzatan parte hartzen dau, era batera edo bestera. Kasurako, Jokin Gorosita, Eusko Jaurlaritzako eta Bilboko udaleko euskararen aholku batzordeko kide da. Eta Igone Etxebarria, Bizkaiko Foru Aldundiko pareko euskara bizia batzordekoa. Akaitze Kamiruagak, hitzaldiak eta eskolak emon ditu Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eskolan, Mondragon Unibertsitateko Humanitate Digital Globalen graduan, eta urtean zehar kolaborazio batzuk egin ditu Radio Euskadin ondareko gaiei buruz. Aitziber Argiarrok Euskaraldiari buruzko hitzaldia egin eban Erandioko herrizainko saileko egoitzan. Eta Igone Etxebarriak euskeraz jarduten daben influentzerren arteko mainguruak idatu eban Euskararen etxean. Gure aurreko ape gogoan euki ditugu urtean zehar. Gurutzi Arregi Durangoko alaba adoptibo izentau eban herriko udalak, eta ekitaldi ederra eskaini euzan. Mikel Zarate hilzala 40 urte joan diranean, haren ikasle izandako Josi Sierrak beste 40 lagunen testigantzakaz Mikel gogoratzeko bideoa prestau dau, Bilbon Zinebi Festivalean aurkeztu zana. Eta saminez beterik eta oso unkituta hartu genduan Angel Mari Unzuetaren heriotza. Udako ikastaroaren urteurrena ospatu genduanean gure artean izan zana. Batzuk joan, besteak etorri, beste urte batez be, emoitza ederra emon dau Labeiruk urtearen ondarrean. Urrengoari begira, egoera makurronek hobera egingo daualakoan, jokatu daigun ezaera zahar honen jakituriari jarraika. Aldanean dana, eta ezindanean aldana eginez.
ala izango alda.